As Israel's war on Gaza continues, we bring you the latest. We are on the ground in Gaza, covering the ongoing Israeli bombardment and the suffering of people torn between loss, displacement and lack of resources. Eta antza denez, ez da ez gustoko Netanyahuren begietara, Al Jazeeraren bulegoak itxi edota baliabide teknikoak bertatik ateratzen hasia baita polizia sionista. Alaxe daude kontuak eta komeriak, akanpadak ere albiste, Iruñean nazio mailako manifestaldia eta argi Euskal Herritik bidalitako laguntza zati bat behintzat Gazara heldu da eta egoera muturrekoan dauden milaka lagun horietako batzuk behintzat ur edangarria izango dute egunotan. Gauzak honela, albiste beltzak gatozen Euskal Herrira? Eta baten bate galdetuko du, nola leike, nolatan gertatu da? Ez da posible, ezin liteke, baina Baionan gertatu da, Ipar Euskal Herrian gertatu da, eta gainera hedabide hainbaten lehen lerroburu ez da izan Frantziari dagokionean, izan ere, bikote barruko indarkeria ez da indarkeria matxista, ez da genero indarkeria, ez da emakumeok pairatzen dugun egiturazko indarkeriaren ondorio, ene bada, nork hartuko du gertatutako sarraski honen ardura. Goazen astelen zail hauei beste doinu bat ematera, egun zailenetan ere iparra berreskuratzeko aukera ematen diguten ekimenak baote dira? In bad times, I'm a fuck up, but I got good times every day. Now don't you feel the same? I got a car, I can't afford the gasoline. I got a car, I got a car. Vale. Astelehena beltza zalantzari gabe, Euskal Herrian mapa egiten hasiko bagina, emakumeok zenolako babes juridikoa dugun, tira, zigorrekin itxutu gabe, zein da Euskal Herrian dugun sistema anitz honen ondorioa. Ipar Euskal Herrian ondorioa agerikoa eta zoritxarrez benetan dramatikoa izan da. Detaile morbosoa gainera, arat eta onat dabiltza, eta edozein kasutan nork hartuko du ardura gertatutako guzti honetan, emakume bat komisaldegitik hainbatetan pasa ondoren, ospitalean egoera larrian egonda nolatan iritsi gara puntu honetara. Galdera hainbat eta askatu beharrekoak zoritxarrez, edabidein batek Frantziar Errepublikan mintzat ez diote tarte handirik eman. Akaso izango da Frantziar Errepublikan beraz, Ipar Euskal Herrian oraingoz indarrean den legediak ez duela aitortu ere egiten emakumeonganako indarkerian, delitu gisa, bikote barruko tratutxar edota gatazka baten egoerara mugatu nahi duela, arduradun hainbat badaude, kate zori gaiztoko honetan, eta horretan urratsik eman ezean, berriz ere, errepika daitekeen zerbait da. Ez dugu ahaztuko gainera, izebergaren punta izan ohi direla, halako muturreko kasu eta hain odoltsuak.
Maider, Galardi, Gabon esango dizugu eta hasteko eta behin, Baiona alderagoaz, sineskaitza gertatu dena, baina inoiz baina errealagoa, esaten da, hainbatetan, fikzioak errealitatea gaindi dezakeela muturreko kasua. Ez dugu detailetan sartu nahi, baina sareetan, hainbat iturritatik alako datuak heldu dira, prokuradoreak berak, fiskalak esango dugu, eta poliziak berak edo nola ere datu hainbat eman dituzte, ikusiko dugu zer dioen besteak beste forensearen txostenak, baina datu horien beharrik gabe, zein da lehen ondorio atera dezakeguna, Ipar Euskal Herrian gertatu den genero indarkeria. Esango dugu, anitz honen amaiera, ze ez da izan gauza soil bat, ibilbide gogor eta esan ezagun zoritxarrez eredugarri izango den baten ondorio izan delako. Bai, ondorioa da, esaten zegula salatzeko eta konfiantza izateko instituzioetan, eta barreta ikusten dugula nola behin eta berriro fallatu egiten duten instituzioek eta erakunde publikoak ez daude gure bizitzak salbatzeko, eta azkenean egin bukatzen dugula. Egia da, hori muturreko kasu bat dela, baina ez da kasu bat ezoikoa zoritxarrez. Iaz Gasteizen, hotel batean hildako emakumearen kasuaren oihartzunak etortzen zaizkigu, nola kasu horretan batzuen urruntzea hindu hiltzaileak eta hala ere gainditu zuen eta hori apurtu eta Andrea Kilda bukatu zuen eta berriro ere presuntzio edo zalantzan jartzen da biktimaren sendotasuna, biktimaren ondo jokatze hori, ze kasu horretan uste okerretan bana Eusko Autonomia Erkidegoko agintariek azpimarratu zuten gauza zela, azkenean emakumeak berak ere kontaktua mantendu zuela gero bera hil zuen gizonezkoarekin, eta kasu honetan ere, behin eta berriro emakumeak salaketa jarri arren, prokuradoreak naiz eta feminizidioa hitza erabili duen, baita ere esan du oso harreman gatazkatsua eta oso ekaitztsua zela, eta gainera, indarkeria matxistaren kasua edo abisua ez zen guztiz itzali ziburuko lehen saiakera hortan, baina asko azpimarratu da emakume horrek aurrekari psikiatrikoak zituela, eta orduan suizidioaren hipotesiak indarra hartu zuen. Eta beraz, ondorioa da, instituzioetara jotzeko esaten digutela, baina instituzioek ez digutela segurtasun ematen. Eta ez dela segurtasun bat hitz egiten dezula hola eta hola, eske hilda bukatzen dugula eta hitzen gaitutela. Eta gaiari lotuaz gainera, esan dezakegu, zaintza horretan diharduten egitura, erakundetan ere, barne jazarpenak ere gertatzeko arriskua egon badagoela, ez da gauza berria, baina egunotan albiste izan dugu baita ere, ertzain izaten segitzen duela, besteak beste, duela 2 urte, salatutako ertzainak. Genero indarkeria unitatean lanean ari zela, biktima bat hartatu beharren edo eta hartatzaren baliatze horretan jazarri ere egin zuelako. Pradales gobernu berria negoziatzen edo gobernu berria osatzeko negoziak eta erronda egiten ari dela probestuko dugu bigaiak pixka bat uztartzeko. Nola ikusten dira alako kontuak? Posible alda, benetako eskuartze bat, sistema juridiko honetan eta horren baitan dauden gainerako erakundek eskuartze eta berme horiek benetan ezarri ahal izateko, Gasteizko kasua adibide jarri duzularik gogoan dugulako, besteak beste lehen kolpean zalantzan jarri izan zela biktimak berak izandako jarrera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kasu honetan segurtasun sailetik. Bai, nik uste horrelako kasuetan behar dela kontzientzia soziala noski, behar da eziketa ere bai, txikitatik aurretan eraberi esateko zer ez dan egin behar, eta neskei esateko nola babestu daitezken, eta gero neurri horiek bai kolektiboki izan daiteke autodefensa eta bar, baina baita ere instituzioi dagokionez ere babes hori benetan ematea, ez? Eta kasu honetan, berriz ere ertzainan ikusten ari gara, gaina niretzako da gauza bat, ja ezakit nola, sosteni ezina dena, ez? Hau, orain dela hilabete batzuk salatzen da prensaren presioa dago, eta hala ere prensaren presioa egon da ere, ez da kanporatzen langile hau.
bueno, pentsa ezina da, eta nik uste Jaurlaritzako barne saila naiz eta funtzio eta bakarrik egon eman beharko dituztela esplikazio batzuk. Eta gero, badago, badaude instituzioak, badago segurtasun indarrak direnak eta horien praxiaren nolako ekupen beharko duten, eta oraingoz badakigu askotan iristen zaizkigulako indarkeria matxistaren bizirauleak esaten ez direla ausartu azkenean jartzera salaketa poliziaren jarrera txarra izan delako edo prozesu horiek luzatzen direlako eta hor badago polizia nola jokatu beharko lukeen eta gero badago ere justizia, ez? Eta kasu honetan Donegan Eroitzuneko hilketan kontuan hartu behar dugu ere naiz eta prokuradoreak feminizidioa zitzein duen eta Espainian adibidez ez da hain ohikoa, Latinoamerikan asko hitz egiten da termino horretan, baina Espainian ez da hain ohikoa eta beraz Eusko Herrian ez. Espainian ez bezala, Frantziak ez du tipifikatuta indarkeria matxista delitu propio bezala. Eta orduan hitz egiten dute indarkeria intradomestikoaz, hitz egiten dute bortizkeria altuko krimen batetaz, baina ez dago tipifikatuta horrela. Eta ez dago tipifikatuta horrela, gero ere aitortza eta erreparaziorako neurri propioak ez ditu. Eta beraz, horrek ere eragina du azkeneko pauso horretan ez da. Jaurlaritza berri horretan ez dakigu. Nork eskuratuko duen besteak beste, berdintasun saila poliziaren zuzendaritza tokatuko zaiona ere, ikusteke aldaketarik izango den, hoberako izango den guzti hori, analisi honetan aipamenik gabeztu gutziko, edabide gisa Al Jazeera ere honezkero ezaguna badugu, badirudi ez dela Netanyahuren gogokoa. As Israel's war on Gaza continues, we bring you the latest. We are on the ground in Gaza, covering the ongoing Israeli bombardment. And the suffering of people torn between loss, displacement and lack of resources. Prensa askatasunaren nazioarteko eguna atzean utzi berri dugu, Pablo Gonzalezen kasua ez du ahaztuko noski ezetz, baina egia da, Gazan gertatzen ari dena, Palestinako komunitatean gauzatzen arien genozidia tartean, hildako kazetari ugari ere badagoela, eta horrekin elkartasun keinuak ere bai Euskal Herrian. Maider, azken errepaso bat egite aldera, nazio mobilizaziorako deia Iruñean, alaster akanpadak, unibertsitatean aster Euskal Herrian, segida emanez nolabait, Estatu Batuetan abiatu den mugimendu zabal horri, uste duzu erantzuna tamainakoa izango dela, lortuko duela, batetik ikaslegoa eta akademia mundu hori nolabait inplikatzea eta instituzioi exigentzia egitea. Yolanda Díazek esate baterako, egun gutxi batzuk eman dizkio Pedro Sánchezi, okerrez pagara honezkero orduak geratzen zaizkio, Pedro Sánchezi, Israel estatu gisa, esango dugu barkatu, Palestina estatu gisa aitortzeko. Nola ikusten duzu panorama? Berez, beltza ikusten panorama, Galdera derrain izan bai, da. Azkeneko notiziek esaten dutenagatik Netanyahu ez du nahi behin-behineko sueten bat eta negoziazioak hor intermitenteki ematen ari dira, baina azken notizia dira Rafa ustu nahi dutela bombardatzeko, ez da dela, geratzen den azken oasia edo Gazako zerrenda horretan. Horrek ez du esan nahi, herri mugimenduak jada ari zien pixkanaka hasieratik ez, zalatzen hau guztia eta nik uste dut, segunetan non egiten dian protestak bihartzun handiago hartzen dute eta egia da, Estatu Batuetako unibertsitateko akanpadek hartu dutela bihartzuna eta horren segida edo lekukoa ere hartu dela Euskal Lurraldeetan eta poztekoa dela unibertsitate ikasleak eta unibertsitateetan protesta horiek piztea eta gainera horiek eskakizun batzuekin jutea, ez? Ze hori da eskatzen dena azkenean unibertsitatez dela Israelekiko eta Israelen erakundeekiko boikota gauzatzea eta beraz Israel nolabait ere bakarrik uztea gertatzen ari ez den zerbait da, ez? Ze potentziak horrenik bere eskutik doaz, baina egia da mugimendu sozialak eta jendeak kalea hartzea, unibertsitateak hartzea pozgarria dela eta agian posible dela presioa egitea, gure ekintza txikiekin ere egin daitezke gauza handia.
ekintza txikia eta akaso handia ere bai, ikasle abertzaleak eta ernai batera ikusita, ez dakigu akanpada horietan, maitasun erromantikorik izango ote den, baina tira, ikusmina zalantzari gabe Euskal Herriko kampusetan zer gertatuko den datozen egunotan eta espero dezagun aldarriko honek ere izan dezala eragina. Maider, jabetzen ari gara fake garai hauetan honezkero asperduraren nagusitzen ari dela eta jendeare gogaitzeko gaitasuna badugula informazio zerbitzuetan dihardugunok, hainbeste albiste txar, mundua badirudi lertzeko zorian dagoela, egia da, ez dugu ahaztuko, baina Madonari esker, ez dakit oksigeno pixka bat, tira, Brasil aldean elkartu diren 1.600.000 horiek, segundu batzuk mesedez, segundu batzuk, ze bestela kapatu egingo gaituzte. Eta gutxi batzuk, bestela segi sare sozialetara eta 11.000 bideorekin topo egingo duzue. Labur esan da, Maider, halako ikerketa txiki bat egin dugu. Azken urteetan kronografikoki Madonna emakume enpresari izan da, musikari gisa, nolatan, gainera, hasieran gaztetasuna eta jakinduria eza. Ondoren, segituan, 80. hamarkadan, honezkero Amona deitzen zioten, honela segitu ditu azken urteetan, egindako ibilbide horretan, azken mezua horixe zen, ez? Madonna 2024, 1.500.000 lagun baina gehiago batu ditu, Copacabana'n, historiako elkargune musikal handiena, marka guztiak hautsita, gure Madonna. Zer diozu, Maider? A ber, ez nuke lepoa jokatuko edo utziko edo eskua sutan jarriko Madonnagatik, baina egia da, garaian izan dela persona bat irreverentea eta extravagantea, ez? Eta hautsi ditula muga batzuk ezakite, badakite esateterako Itziarzigak aipatu izan duela, askapen sexualaren ikonotzat bezala edo ikono mundialtzat bezala emakumeen sexualitateari dagokionez, oso ezaguna da ere, oraintxe ezakitza beste abeslarirekin emandako muxua, Copacabanako kontzertu honetan besteak beste GIF eta IES dunen eta transmisio sexualeko gaixotasunak dituzten horien aldeko balako espektakulo bat edo pantailak edo jarri ditu. Eta badaka zentzu hortan ikono musikalizatetik aragoko aire bat edo badauka zera hori. Hortik aurrera, nik ezakite Madonnaren biografia, eta imaginatu esaten dutela gu beti Madonnarekin eta tope feminista da, eta gero seguro eukiko ditula mila histori kapitalista totala izango dela, auskalo ez, orduan ez dut eskua jarriko beragatik, baina bai aitortu mundu horretan edo sistema horretan ireki ditula pitzadura batzuk. Eta alaxe, guk geuk ere sutan ez dugu jarriko, badazpada ere Madonnaren aldeko mezurik, baina interesgarri iruditu zegu, halako emakume enpresari batek lortutako marka hau, eta zenolako mezuak zabaldu dituen egia da, ondoren pinkwashing edo washing motaren baitan kokatu ote dezakegun, ez dakigu Palestinarekin elkartuzunik ere izan ote zuen hainbeste jenderen aurrean segituko dugu ikerketan, aurkitu ditugu bestelako keinuak, halakorik ez dira. Maider, gaurko agur esango dizugu, esan da bezala, segundu gutxi batzuk izango ditugu Madonnarekin, halakoetan badakizuetan, halako superpotentziek segituan azpian hartzeko gaitasuna dutela edonor. Maider Galardi, mila esker beste astelehen batez, gaur nahiko beltz, baina beste astelehen batez geuren izatagatik gabon. Mila esker zuei urrena hobea izango. Bring you the latest. We are on the ground in Gaza, covering the ongoing Israeli bombardment and the suffering of people torn between loss, displacement and lack of resources. And from occupied East Jerusalem, we cover how daily raids and restrictions prevent freedom of movement and the right to worship.
from Tel Aviv will continue our coverage of Israel's war cabinet decisions, the captives and other political developments. Ikusten duzue, giroa pilpilean, Al Jazeeraren ingelesezko kanal hau, askok YouTube bidez jarraituko duzuena, bulegoak itxi dizkiotela, Netanyahu aginduta, indarkeria sustatzen omen du kate honek. Informazio zerbitzu nahiko duina dela esan genezake, baina tira, alaxe dago mundua, bide horretan, oasi txikiak, Euskal Herritik bidalitako laguntza, heldu da zerbait, eta Gazan, Munturreko goran dauden milaka lagun hauetako batzuk behintzat ur edangarri izango dute Euskal Herritik bidalitako laguntzari esker, baina ez da lerroburu bakarra. Badugu beste bat, segidan ikusiko duzuena, mobilizaziorako deia ere bai, Iruñan izango da, hilaren 18an, eta Palestinarren aldeko elkartasun mezua, aitortza, eta nola ez genozidioa berala gelditzeko eskakizuna, Rafa hiria suntsitzekotan baita honezkero Israel, eta orain artekoa nahikoa ez, eta Gaza osorik suntsitzeko bidean izango direlako. Gauzak honela, akanpadak, elkartasun ekimenak, eta baita Euskal Herrian ere, izango ote da, ikasle abertzaleak eta ernairen arteko maitasun harremanaren lehen urratsa, badakizue kanpaldietan beti dela gaubelarako tartea. Eta besteak dioen bezalaxe, Bustok ala Paris, zein izan ote zen azken iraultza, badakizue, guk akaso bai, baina halako mobilizazio akanpada garai ezberdinetan badirudi ziklikoak direla gertakizun batzuk, gerra hotxak akaso hotxak baina gehiago bilakatu dira, eta zibergerra garai honetan elkartasun keinuak behar beharrezkoak, baina eskakizunak ere bai. Eta lehen aipatu dizuegu, besteak beste Hego Euskal Herriari dagokionean, Palestina aitortzeko urratsa emango ote du, Madril aldean Pedro Sánchezek, tira, eskakizunik ez da falta, Palestinak lehen lerroan segitzen du, eta Ameriketako Estatu Batuetako lekuko hartuta Euskal Herrian, Euskal Herriko Unibertsitateetan, akanpadak gaur bertan abiatu dira. Galaxiaren askatasunagatik gigileto garaia. Gehiago ikasi behar ditzu, ongi baitan dizu, nekarreko. Laugarren atala, Izarretako gerra, larunbat honetan, ETB batean.
Nik nahi nuena hain zuzen. Haze nostalgia sartzen zaigun hori ikusteko zorte izan genuen belaunaldikook aur gazten erabe Izarretako Gerra trilogia eta saretan harakatu ezkero aurkituko duzuena, baina zer de montre gertatu da, non geratu dira, eta beren hasierako garai diziratxu baiek dira. Zer esan ematen segituko duen gaia badakizue segitzen dugula, aldatu bidoia pantailak euskaraz, zenbat eta zenbat kontu, euskal pentsamendua euskaraz, eraiki alizateko euskaraz amestu, euskaraz idoloak eraiki, euskaraz ez dakit, erronkan jarri, ez dugu luzatuko tartea badakizu Izarretako Gerraren fan oso sutsua garela. Iruñan ere badaude Izarretako Gerraren nazioarteko gunean, gainera beste elkartasun keinu bat, gaixo dauden hainbatekin, izan ere minbiziak gaixo dituen herritarrekin elkartasunez, Iruñean ikusiko zenituzten zenbaitzuk, bestela badakizue, sakatu eta sairetan topatuko duzuela, Iruñean elkartasun ekimena esan da bezala, Izarretako Gerraren nazioarteko eguna aitzakia hartuta, gaixo onkologikoekin elkartasunez egindako ekimena. Eta gauzak honela aipatuta, bukaera dotorean nola ez Izarretako Gerrarekin, ze mezurekin ote zetorren lehia, Obi-Wan Kenobi. Ze izarruntzitan? Lagundu Obi-Wan Kenobi, zuzara nere esperantza. Zer da hau? Galdera bat egin dit, zer da? Lagundu Obi-Wan Kenobi, zuzara nere esperantza. Ez duzuela ezagutzen, ez dituzu ezagutzen eskakeitan taldeko izandako bikote honen abenturak eta orain gainera laukote bilakatuta? Eta abesti berri honekin laukote bilakatuta Marte Lasartek baditu halako doinuak inguratzen gaituztenak, sormena, gaur egungo ez dakit bizipenak, akaso bizitza beraren gordintasuna, baina errealitate ukitu berezi honekin batera blaituko gaituena. Marte Lasarterekin agur esango dizuegu gaurkoz, baina badakizue astelena garaituta, asteartean hemen izango dituzuela, bihar egunero bezalaxe hemen kolpez kolpe antenatikat. Mila esker, hor bestalden izategatik beste egun batez, noski baietz.